Bazen behin, Dorothy izeneko neska bat, izeba usabekin Kansasen bizi zena. Egun batean, tornado bat herrira iritsi zen, eta bere etxea hegan eraman zuen. Hegan egiteari utzi zionean, ekialeko sorginaren gainean lurreratu zen. Laizzer, Kansasen ez zegoela konturatu zen, Ozeko erreinuan baizik. Hortik aurrera, etxera itzultzeko nahiarekin hiri Esmeraldara eramatuen zuen baldosauriko bidea jarraitu zuen, iparraldeko maitagarriaren aholkua jarraitu, Ozazpi Handiarekin hitz egiteko nahiarekin. Bidean, lagun bitxi berri asko ezagutu zituen. Lehenik eta behin, garunik gabeko txorimalo bat aurkitu zuen. Ondorengo pertsonaia arraroa, latoizko gizon bat izan zen, bihotzik ez zuen. Azkenik, adorerik gabeko lehoiarekin topatu ziren. Hauek, Dorozirekin batera, hiri Esmeraldara abiatu ziren, hoz ikusteko asmoarekin, beraien nahi sakonena asetzeko. Baina gauzak ez diren espero zuten bezala atera. Lortuko al zuten?